Iepa, zer moduz? Adi, ilustratzaile eta adi idazle. Bikoteka baitator. Bikoteka zer den azaltzea, agian zaila da, edo agian erraxa da. Nik neuk, anai bainezekin batera, bikotekan parte hartu nuen orain dela bortz urte, hortik sortu zen Kosimoren Katiuskak, gerora Etxepare saria irabaziko zuena, eta oraindik ere izugarrizko pozarekin gogoratzen dut zer izan zen bikoteka. Azken buruan, antxe elkartu ginen, 8-10 bikote, ilustratzaileak batetik, idazleak bertzetik, orduan Arkaitzkano eta Itziber Alonsoren gidaritzapean, eta antxe ibili ginen, nolabait album ilustratu batean dauden bilinguaiak nola uztartu, hitzak batetik eta irudiak bertzetik. Izu horren gipasa genuen, eta ikaragarri ikasi genuen. Azken buruan, bikotekan, hortxe elkartzen baikara nolabait amets beretsuak, grina beretsuak, kezka beretsuak ditugun pertsonak. Eta elkarri begiratuz elkar ulertzen dugu. Eta hori izugarri atsegina da. Ez duen urterako, antolatuko den bikoteka horretan, baita ere berriz ere, bidaide ikaragarriak izanen dituzue. Jakin gainera, idazle zein ilustratzaile izan, aukera duzuela bakarrik ere aurkezteko. Zeren gero, Galtzagorri elkarteak bikoteak osatzen ditu. Hortaz, ez beldurrik izan, eta animatu. Ni egon nintzeke, lasai aski, ordu terdiz hitz egiten. Zer izan zen, guk parte hartu genuen bikoteka hura. Baina ez naiz, luzatuko ez dut inor, aspertu nahi. Baina ziur naiz, zuek ere bikotekan parte hartzeko erabaki hartzen baldin baduzue, eta bikotekan parte hartzen baldin baduzue, ziur naiz horixe, urteetan eta urteetan eta urteetan, gogoratuko duzuela, nozbait, parte hartu zenutela, bikoteka batean. Xelebrekeria bat. Horren dira bortz urteko bikoteka hartan, elurra bota zuen. Ba, guk gure etxeko kotxe xaharra hartu, eta antxe agertu ginen Iruñean, ezpainien prest, egun bakar bat ere eusteko, bikotekan gozatu, eta bikotekan ikasi gabe. Aio, zaitu eta ez bibider pentsatu. Izen eman, bikoteka ate joka duzu eta...